Aurten ere Eguberri urteberri garaia handizki ospatu dute Biarritzen argitan jaialdiarekin. Hiriko eraikinak molde berezian argiztatu dituzte. Festibala igandean bukatu zen, baina hemen gure saioan zenbait irudi eskiniko dizkizuegu. Arratsaldeon ikusentzuleok, Biarritzeko argitan festibala aipatzeaz gain, izokina arrantzatzeko debekua ere aztergai izango dugu gaurko saioan, eta horretaz gain San Martingo harrira joango gara eskiatzen ari direnekin hitz egiteko. Ongi etorri iparraldearen orenera. Urte berri honetan hainbat debeku indarrean sartu eta sartuko dira arrantza sektorean. Izurdeak babesteko helburuz 8 metrotik gorako luzaera duten Euskal Herriko arrantzontziek urtarrilaren 22tik otsailaren 20ra arte ezingo dute arrantzatu Bizkaiko golkoan. 2024an jada erabakia hartu zuten Europako agintariek eta Serge Lartzabal itsas arrantza batzordeko lehendakariak deitoratu duenez, eraginak dramatikoak izan ziren. Arrantzaleak kalte ordainak jaso bazituzten ere sektorea oro har oso hunkitua izan da. Hala nola Donibane Lohizuneko portuko arrain saltokia. Bertan, iazko debekuaren garaian 180 gutxiago saldu zuten. Aurten beraz bere ustez arrantza sailak asko sufrituko du. La filière en tant que telle va beaucoup souffrir. Izurdeak babesteko helburuz harturiko erabakia ez da bakarra izango. Hain zuzen Akitania Berriko prefeturak erabakita, Aturri ibaian ezingo dira izokinak arrantzatu. Serge Lartzabalek azaldu duenez, plantan emandako metodo berriek erakutsi dute azken 2 urteetan izokinen igoera geroz eta urriagoa dela. Fenomenoaren zergatia zein den ez dakite profesionalek. Klima aldaketa ote da, edo izokinak iparralderantz doazte arautuak ez diren arrantzen aldera. Ez diot errua inori botatzen, baina zalantza asko ditugu. Donc je jette l'anathème sur personne, mais on se pose beaucoup de questions sur ce qui peut se passer en haute mer sur cette espèce. Arrantzale hoiak aipatu du profesionalak Frantziako estatuko agintariekin hitz egiten ari direla, behin-behineko debekoa betikotzeko arriskua main gainean dagoelako. Diskusio horien sedea da arrantzaleei kalte ordainak eskaintzea, horiek beste bide bat har dezaten. Jakin behar da gaur egun Aturri ibaian 17 arrantzontzi daudela. Horiek haien etorkizuna geroz eta ilunagoa ikusten dutela aitortu dute. Elurra mara-mara ari du egun hauetan ere, Siberutik 2 urratsetan, hemen bezala San Martingo harria eski estazioan. Hemen aspaldi du ezela izan denboraldi hasiera hainonik, izan ere, abendu erditsuan elur asko bota zuen metro bat nunbaitan eta geroztik pista guziak zabalik daude. Azken asteetan San Martingo harriko eski estazioak milaka eta milaka bisitari hartu ditu. Zer notzatik? Hori, dala politena, nire ustez, bakarrik egonaz bitan edo lan, baina nire ustez da polita eta eskiatzeko ondo, eta hori da. Aurten ikusten da, Eguberriko oporak ziurtatu ditugula, eta iten zuen 3 urte ez dela horako pasa. Floteletxea itxasuarrak ibilaldiak proposatzen ditu xakurrekin San Martingo harrian, baina gaur pausa eguna dute. Azken asteetan atik mundua izan da. Izan dira oporretako bileen hasteak iparraldeko pertsona pila bat, haiek baitzuten Eguberriko oporak, eta azken egun hauetan hegoaldeko hainitz, erregeak baituztelako. Muy bien, la verdad que estamos esquiando muy bien, con muy poquita gente y mucha nieve. Etorri ginen atzo, eta eskiatzea, eta nire aita snow egitea, eta hori dana. Eta ondo pasatzera. San Martingo harria hegoaldekoen eski estazioa da, hemengo bezeroen erdia Hego Euskal Herrikoa da. Ça représente, je dirais, au moins 50% de la fréquentation, voire peut-être certaines fois plus. Denboraldi hastapen aipagarria, hoi baino bisitari gehiago, 130ko emendatzea aintzineko urtemenaldean, irria Espainetan beraz, gauza bera, Gurret eta Kotorre aldeetan. Baionako karriketatik ibiltzean, bigarren eskuko jantziak proposatuz ekonomia zirkularra uztartzen duen denda bat aurki dezakegu. Bizitza.
29 urterekin Ema Dioatek katedradalaren gibelean kokatua den komertzio hau ireki du helburu zehatz batekin. Gehiegizko kontsumoaren aintzinean jendea ezitzea. Etikoak ez diren markak ez erosteko aterabide gisa bigarren eskuko merkatu aukeratu dezakegula erakutsi nahi dut. Eskaintza oso zabala delako. Et elle existe parce que vraiment il y a un marché énorme sur la seconde main. Moda eskola batetik pasa ondoren denda antietan lan egiteko aukera izan zuen gazteak, eta horro hartu zen jantzi asko munduko beste puntatik heldu zirela prezio oso baxuan. Pixkanaka, sare sozialetan bigarren eskuko jantziekin look bereziak sortzen hasi zen. Bere denda propioa sortzeko nahiak gidatuta erakutsi nahi du ekonomia zirkularra ardatz, ongi jantzi eta diru aurreztu daitekeela. Vraiment sympa, faire des économies et participer à l'économie circulaire. Nahi duen orok dendara eramaten alditu saldu nahi dituen jantziak. Gazteak aukeraketa egin, elkarrekin prezio bat finkatu eta 2 hilabetez dendan gordetzen ditu piezak saltzeko. Saldu ezkero irabaziak banatzen dituzte. Azpimarratzen duenez ezinbestekoa da erropa egoera honean izatea, garbitua, usainik gabe, jendeak berreskuratu nahi ez dituen jantziak Emak elkartei ematen dizkie. Ideia da dirua pixka bat irabaztea, baina batez ere ongi diren jantziak merkatura berriz bideratzea zakarrontzietan ez bukatzeko. Mais c'est surtout de contribuer à l'économie circulaire et de remettre en circulation des vêtements nickel, quoi. Jantziak ekartzen dizkiotenen artean jende heldua dago. Garaiko jantziak dituzte eta pentsatzen dute baliorik ez dutela, baina askotan horien artean altxorrak topatu daitezke. Hain zuzen ez ohikoak diren jantzi horiek dira gehien bilatuak. Elles pensent pas du tout que je vais le prendre et elles se rendent compte qu'elles ont gardé des choses mais qui reviennent et qui sont recherchées. Argi dena da azken urteetan biderkatu egin direla bigarren eskuko jantzien saltokiak Lapurdiko hiriburuan. Gazteak aipatu duenez, turista batzuk denda berezi horiek bisitatzeko ibilbide zehatzak egiten dituzte denetara heldu ahal izateko. Vraiment, ça fait plaisir de voir qu'ils s'y mettent aussi et qu'il y a de la place pour tout le monde. Etorkizunari begira bere saltegia garatzeko ideia asko ditu. Horien artean gizonentzako bigarren eskuko jantziak proposatzea. Egu berri urte berri garaia ondizki ospatu dute Miarritzen argitan festivalarekin igande arratsa arte, Santa Eugenia Elizan, itsas erakustokian eta turismo bulegoan ikusleak alde guzietakoak. Desde Mungia. Donostiatik. De Bilbao. Eraikin bakotxean proiekzioak baino gehiago egiazko istorioak hemen eman dezagun bidai bat monuan barna Olentzeroren eskutik. Está muy chulo. Très joli. Biarritzen iaia urtero gauza pila bat ikusten ditugu, Donostiarekin alderatuta. Es maravilloso. Oso polita, bueno, jada igual 5 edo 6 urtetara mate horrela, ez? Egia da leku batzutatik kendu dituztela, baina adibidez gu ikusi ditugu hor Elizan daudenak, da oso politak. Benetan gustatzen zaigu Biarritzea etortzea, askotan etortzen gara. Argitan festivala oinez ibiltzeko ere. Y nos hemos hecho una buena caminata, ¿eh? Hace la balade digestive. Hay que andar bastante. Hori beti, ez dago urterik gutxi jaten duguna, osea, bai, ibili beharrezko da denentzak. Jaun Andereak izan untsa eta nahi duzuen arte.